Venga, Jon, ba. Ezin dut. Utzi, nik irekiko dizut. Jo, Jon, egin behar dizut galdera bat. Ze ba, ikasbidaiari buruz edo zer? Ez, bueno, segun nola ikusi. Zuk ez diozu inoiz zure buruari galdetu non, nola edo norekin landu duzun sexualitatea? Ni guztiok bezala, ez? Autodidakta, ensaio error esaten duten bezala, ez? Hori da, beste gauza guztiak, familiarekin, eskolan, baina afektibitatea eta sexualitatea? Lagunak, gurasoekin oso zaila egiten zait, eta eskolan, buf! Zergatik ez dugu aztertzen gure inguruan zer gertatzen den gai honekin gaur egun? Dokumental bat presta dezakegu eta gero institutuan proiektatuko. Oso ideia ona! Hartu kamera eta has gaitezen. Zein da gure hezkuntza sexuala? Instituto, familia, lagunak, zeintzuk dira gure hezitzaileak? Institutuan, biologiako irakasleak. Eta mitosiaren bidez, obuluak eta espermatozoideak sortzen dira. Ulertu duzue? Eta nola gelditu zara orduan? Bueno, prozesu honetan bi zelulek parte hartzen dute, espermatozoidea eta obuloa eta gizonezkoek sexu harremanak izaten dituztenean espermatozoide asko askatzen dituzte. Baina batu bakarra iristen da obulura eta hor ateratzen da Victor. Ulertu duzue? Bueno, prozesu honetan bi zelulek parte hartu dute. Biologia ongi dago, baina klase hauetan ez da afektibitatea lantzen. Beste kasu batzuetan, gaixotasunak eta arazoak baino ez zaizkigu agertzen. Sistema hauek. Emakumezkoek eta gizonezkoek erlazio sexualak izaten dituztenean erabilgarria da preserbatiboa erabiltzea. Gaur haren erabilera ikasiko dugu. Mesedez, boluntario bat? Ni. Etorri, mesedez. Mesedez. Ondo, guztiok ondo ikusteko. Ea, sartu egingo dugu eta goitik hartuko dugu airea ez sartzeko. Eta ja luzatu egingo dugu. Ikusi duzue zer ez zai izan den? Ere daude emakumezkoen preserbatiboak, bai? Hartzen dugu eta hau vaginaren barruan sartu egiten dugu. Eta ikusten dugunez, sistema bera da. Galderaren bat? Bai? Eta orduan bakarrik mutila eta neska baten artean erabiltzen da? Edo bi mutilen artean ere erabilgarria da? Bai, ere, bi mutilen artean ere erabilgarria da, bai. Eta orain gaixotasunez hitz egingo dugu. Askotan, arriskuak baino ez dizkigute aipatzen, afektibitatea landu gabe. Eta horrela, azkenean... Pornoa. Pornoa gaur egun gure lehendabiziko sexu hezitzailea bilakatu da. Oso txarra, baina oso gertu. Gaur egungo teknologiarekin oso oso gertu daukagu pornoa klik batera umeak garenetik. Begira zer bidali didaten. A ber, a ber, a ber, ostras! Pasatu oraintxe bertan, baina oraintxe bertan, mesedez. Zer ari zarete ikusten? Begira zer bidali diguten. Hori nazkagarria da! Badakizue Gil eta Joan harrapatu ditudala porno ikusten mugikorran? Ba, niri ere mezu hori bidali didate. Eta zertarako ikusten dituzu bideo horiek? Bideo horietan agertzen dena ez da errealitatea. Aktoreak dira bakarrik. Bai, badakit, baina nire lagun guztiek ikusten dutenez. Baina azken finean neska horiek gaizki tratatuak daude eta gaizki pasatzen dute. Ba, bai, arrazoia duzue, ez dut horrelako listarik pasako. Eta klasean gauza desberdinak egiten direnean... Arazoak baino ez dira sortzen. Nafarroan, afektibitatea, sexualitatea edo berdintasuna lantzen denean, beti arazoak. 80ko hamarkadan, duela ia 40 urte, Nafarroako Etxarri herria Espainia osoan ezaguna egin zen. Bai, el pito de Etxarri. Neska mutil batzuek egin zuten haien irakasleen marrazkia, eta batek zakila margotu zuen. Horrela, gauza inuzentea zena, konplikatu egin zen. Marrazkia ikasgelan uzteagatik, irakasleak salatuak izan ziren, eta beti bezala, arazoak. Eta gaur egun, berdina. Gai guzti hauek eskolan sartu nahi dituzte, baina hala ere, arazoak. Skolae programarekin gertatzen ari dena ulertezina da. Skolae ez da oso ausarta, guk gehiago nahiko genuke. Baina gutxienez aurrerapauso bat da. Hala eta guztiz ere, guraso batzuek ez dute horrelakorik onartzen. Eta hori guztia gertatzen den bitartean, gazteok jarraitzen ditugu zalantzak izaten.